Badirudi, batzuek bateri interesik ez daukatela, hau desaktibatzeko. Ja, Ukrainatik ere badaude erasoak Errusiara, Errusia ida ja ohartarazten eraso relampago, txinbista bezalako erasoak egingo ditula, ari gara gerra atomiko bat ez hitz egiten. Orduan, zer gertatzen da herritarrokin ez degula nahikoa interes, edo nahiko indar, edo nahiko gogo, edo nahiko, ez dakit, animo, eskatzeko, bale, baino, gelditu ezazue, eta hasi zaitezten negoziatzen.